Zuzen bat urte dauzkazu, ez da, trebentzia. Irotonita amabi eginen. Baina, zabiltza hemen txe, emezortziko bat bezala. Gogu ama. Gogua. Zangoek ez dute ala segitzen, Pizkat, mi ematen du. Badut proteza bat, horta Aiba. mestea, hemen mestea. Badut, egotziko duzu gauza bat. Bueno, epa, investigatzea nua, bai, banua. Ojo, Dominik egan ateako eta. Fuck the police coming straight from the underground. Ona inventua, Dominik. Vale. Ya,